Bideo honetan ikusiko dugu zelan erabiltzen den notebook programa bideo grabatzeko. Notebook programa, hauxe, Smart Notebook, nik 11 bertsioa daukat instalata, da eskoletara etorri diren arbel digitalekin batera, Asper digitalak direnak, notebook programa ekartzen dabe instalatzeko ordenadoreta. Zentutik ekarri neban CD-a eta instalatu dut. Batzutan, lehen behintzat neko sartxua dago, beharrezkoa zen kodigo bat aktibatuta eukitzeko erabiltzen diren tresna batzu. Kodigo hori, ez dakik zelan lortu neban, uste dut ondinoko dauko dala Driven, eta bueno, baten batek behar izan eskero, nik adotu aldi pasa, vale? Baina, programa honek ditu pare bat gauza, behira. Lehenengoa, zabaltzen danean, daukona da oso editore potente daukola. Ea zabaltzen dan. Apur bat lento dabil. Ikusten dugunez hemen editorea nahiko potentea da. Horren antzekoa, baina nik esango neman aukera batzuk gehiago dituela. Baina, zer ekartzen dago? Berak dauko, pantalla kapturatzeko, dauko grabatzaile bat. Hauxe da, vale? Eta grabatzaile honeaz, aldugu kaptura, edo eskitorio osoa, edo area konkretu bat, hau da launki konkretu bat, edo leio baten basabiltza, leio hori. Normalean, area bate grabatzen dugu, zetagonanik, klikatzen dugu, eta hemen, hasi daia bideoa, vale? Hasten da grabatzen, eta gordetzen duzu nahi duzun lekuan. Hemen, bideoetan grabatukot, ipinukot, jazta, guardador, vale? Segun zelakoa dan, hau oso egin dau, baina nola enterraten dago, apurua gehiago, vale? Eta horren ikusiko du zein izan dan urten dana. Vale? Orduan, grabatzaile horreaz, pantailan agertzen dana aldugu graba. Aldugu graba, hemen notebook programarekin egiten duguna ere. Vale? Ez dugu zetan zabaldu behar programa bera, ze instalatzen dugunean notebook programa, hemen, klikatuz hemen ikono honetan, notebookena dalako, hemen dena grabaia. Eta onerien monez, gorteten dago grabatzeko menu hori. Vale? Orain erakutzeko zuet bideo bat notebook programa erabiliz, hemen ekuazioak eta gauzak eginez hemen zelan geratzen da. Agi ezau, nire kanalean dago, eta hau dago egin da notebooken. Formula hauek egin da dagoz editore horrekin. Jongoan ez aurreratzen. Ikusten duzuenez, notebooken egiten duguna, nahiko txukun geratzen da, eta, bueno, nik uste dute aukera erabilgarri badala
bideo egiteko.